Egun on guztioi, lehin eta behin, eskerrik asko etortzagatik. Esta presentación va sobre lo... Aurkezpen honetan azaldu egingo dizkizuet duela urtebete egin genuen azkeneko zenbaketako datuak. Dakizuen bezala, bizitegi egoera larrian zeuden pertsonen zenbaketa egin genuen eta iraganean ari naiz hitz egiten eta lehenengo pertsona, pluralean, enbezabetenetako askok ere aurreko edizioetan lan egin duzuelako eta ikerlan honetan parte hartu duzuelako. Ikerlana hau egiteko 100 pertsonek egin behar izan dute, beraien parte hartzea, toki erakundek, foru erakundek, 3. sektoreko erakundek, voluntarioek, profesionalek, hainbatek eta hainbatek parte hartu dute. Eta kontatuko dizua dana, seguruenik emezabeten askok ezagutuko duzue dagoeneko. Eta bada nola egin genuen azkeneko zenbaketa hori, zer berritasun ezarri ditugun, zer emaitza dauden, eta denbora ematen badit, azaldu nahiko nuke beharrezkoa dela zenbaketa hauek egiten jarraitzea, hurrengo urteetan ere. Ez dut gehiegi sakonduko honetan, baina badakizue, gaueko zenbaketak egiteko kontuan hartzen ditugula landa laneko azterlan horiek. Bai? Eta saiatzen gara zehazten, gure kasuan zenbat pertsona dauden bizitegi egoera larrian, gure definizioaren arabera, noski. Gero ikusiko dugu. 3 helburu ditugu, funtsean. Eta horiek dira denboran zehar mantendu ditugunan batetik zenbat pertsona dauden, bestetik, haien oinarrizko ezaugarriak ezagutu, eta beraien baldintzetan aurrera egin aldizateko zer ezaugarri dituzten jakitea, eta aldian egin ditugun zenbaketak, gauez, guretzat funtsezkoa da joerak aztertzea, eta gertatzen diren aldaketak aztertzea. Ikertzen hasi ginenetik indargune bat eduki dugula esango nuke. Eta bada etosaren marko kontzeptuala. Etosa bada etxegabetze eta bizitegi bazterketa larriaren tipologia bat dakizuen bezala eta zehaztu egiten dira irizpide batzuen arabera zer nolako zailtasuna dauden etxe bizitza batera sartzeko. Metodologia baten bitartez bi zenbaketa jartzen ditugu abian modu paraleloan batetik. Arreta jartzen dugu ostatu eskaintzen duten zentro horietan, eta horretarako noski, ezinbestekoa da, toki eta foru eta 3. sektoreko erakunde guztien esku hartzea izatea, eta beste zenbaketa batean egiten dugu kaleko zenbaketa hori, landalan hori egiten dugu. Eta hemen dago berritasunetako bat. Aurten, kaleko zenbaketarako 2 ikuspegi baliatu ditugu. Saiatu gara, ikuspegi orokor batekin, udalerri guztietan, badakigu batzuk handiago direla, beste batzuk txikiagoak, ikuspegi bikoitz hori ezartzen. Batetik, ikuspegi tradizionala dago, orain arteko zenbaketen metodologia jarraitzen duena, eta egiten dena zera da, pertsona talde bat, hiriguneetan ibiltzen da, udalerrietan ibiltzen da, eta zertzen ditu kaleko azalerak, azalera segura, baina horrez gain ikuspegi kualifikatua txertatu nahi izan dugu. Eta ikuspegi horretarako zenbaketak egin ditugu, ez gau jakin batean, baizik eta astelehenetik ostiralera bitarteko egun horietan, urriaren 21 eta 25 bitartean duela urtebete. Eta zenbaketa hori egin dute profesionalek, hezitzaileek, batez ere, eta arloan eskarmentua duten pertsonek. Eta beste inguru batzuetara joan dira. Normalean, kaleko zenbaketa horiek egiten direnean, gauez, egiten ez diren eremu horietan egin dute lan. Esaterako abandonatutako eraikinetara joan dira, eremu naturaletara, basoa dituzten eremuetara, eta bada berritasun bat, eta honi esker, azaldu ditzakegu ere aurtengo emaitzak.
Ikuspegi geografikoari dagokionez, edo arlo geografikoari dagokionez, guztira 30 udalerrik parte hartu dute. Eta horietan, bat izan ezik, beste guztiak izan dira 20.000 biztanletik gorakoak. Horiek denak izan dira eta gero txikiagoak ere egon dira. Baina 20.000 biztanletik gorakoetatik bat izan ezik dene parte hartu dute. Izan da parte hartze kopuru handiena izan duen urtea. Guztira Euskadiko biztanleriaren 70% baino gehiago ordezkatuta egon da zenbaketa hauetan. Eta egonkortze tasa handia dugu, inoiz parte hartu duten udalerrien artean 70% jarraitzen duelako ere hurrengo urteetan parte hartzen. Eta zentroetako zenbaketei dagokienez, ez naiz gehiegi luzatuko, hemen ez dago berritasun handirik. Egiten duguna zera da, ostatua duten zentro horietan, hor sartzen dira Eusko Jaurlaritzaren baitakoak, foru eskumenekoak, udal eskumenekoak, zentro eta zerbitzu horietan irismena autonomikoa da. Bat 8 ez diren udal zerbitzu horien kasuan izan ezik, beraz zenbaketa egiten dugu, baina larrialdietarako etxe bizitzetan, harrera etxe bizitzetan, soilik 30 udalerri horietan egiten dugu zenbaketa. Parte hartu duten horietan soilik, bai? Beraz, horiek badira urten barne hartu ditugun zentro horien parte, baina hori ez gain ere badaude beste pare bat, uste dut izan zirela, eta horien titulartasuna, kudeaketa eta finantzaketa nagusiki pribatua da. Eta badira gaueko harrera zentroen parekoak diren 2 zentro, hori ez gain beste 14 zentro ere egon dira, nazioarteko babes sareko parte direnak, estatu mailako sare horren parte direnak, 400 leku daude zentro horietan, baina horiek soilik lehenengo fasean daude, ebaluazio fasean. Lehenengo fase horretan esan dezakegu badaukagula sistemarako sarbidea. Eta bertan egiten dena da pertsonen azterlan osatu bat. Bai? Asilo eskea egiten duten horiena. Eta zergatik aukeratu dugu? Aukeratu dugu, baldin eta haien eskaerei uko egiten bazaie, arrisko handia dutelako pertsona horiek kalean amaitzeko, etxegabe amaitzeko. Berritasun horiek gora bera, azpimarratu nahiko nuke ere lehen aldiz ordezkatu egin ditugula papereko galdetegiak, aplikazio bat erabili dugula, eta iruditzen zait oso modu aproposean, azkarrean bildu ahal izan ditugula emaitza guztiak lehen, denbora asko behar izaten genuen horiek aztertzeko, datu base batera eraman behar genituelako. Egia da, ebaluazioarena ez zutela askok bete, baina bete zutenek balorazio ona egin zuten. Aplikazioaren balorazio ona egin zuten. Eta, azkenik, zer beste berritasun ezarri dugu azkeneko azterlan honetan? Emaitza webgunean daude, bai? Jardunaldien webgunean daude, xehetasun osoz, baina aipatu nahiko nukela, etos tipologiaren araberako baldintza jakin batzuetan jarri dugula arreta. Eta badira, etxegabetzearen parekoak diren egoera horiek. Bizitegi bazterketan hainbat tipologia daude, baina datuak eta banako elkarrizketen analisia eginda, informazio hori guztia gehi kaleko zenbaketak, gehi zentroetako zenbaketak batu egin ditugu eta gaueko zentroetako datuak ere batu ditugu. Ikus ditzagun datuak eta ondoren analisia hitz egingo dizuet. Taula hau ezagutuko duzu, beti jartzen dugu eta egia da hotza dela, datuak beti hotzak dira. Eta bertan ikus ditzakezue non dauden zenbatutako pertsonak.
Eta egia da, 4.326 pertsona jaso ditugula, zenbatu ditugula guztira Euskadin. Eta horietatik herena baino gehiago kalean zauden, eta bizitzeko ezagokiak diren beste leku horiek guztiak. Hor sartzen dira hasieran aipatu ditudan horiek, ez da, etxe bizitza egokiak ez direnak. Eta honek ez du esan nahi, oinarrizko bizigarritasun estandarra betetzen ez duen etxe bizitza bat, ez askoz ere egoera okerragoak dira, ibilgailuetan bizi direnak, kanpindendatan bizi direnak, txaboletan bizi direnak, bai, egoera oso prekarioetan bizi direnak. Horiei buruz ari gara, eta horiek badira 1.556. Beste 58 bazeuden gaueko harrera zentroetan, 321 bazeuden genero edo indarkeria matxista jasan duten emakumeentzako etxe bizitzetan. Ez da iristen, baina ia 1.500 hartatuak ziren gizarteratzeko zentro eta etxe bizitzetan, eta azkenik 454 bazauden hasieran aipatu ditudan zentro horietan, bai, sartu ditugun horietan. Eta horiei orokortzeko esan diegu, asilo eskaera egin duten pertsonen zentro. Hor, badaude 454. Eta hemen ikus ditzakezue zer tasa kalkulatu ditugun, biztanleriaren arabera, egin ditugu kalkuluak, eta hemen hasieran dudan hori ekarreko dut berriro, bai? Kaleko zenbaketak egin genituen, oso biztan dauden lekuetan, eta baita ere beste leku batzuetan zaudenak, bai? Eto zen, beheko maila horietan zauden horiek sartzen dira hemen. Eta parte hartu duten udalerrien artean, legazpin ez zuten inor aurkitu, baina gainerakoetan, eta udalerriak oso anitzak dira. 3 hiriburua ditugu, 20.000 biztanletik gorako udalerri guztiak bat izan ezik, eta gero udalerri txikiagoak. Beraz ezaugarriak askotarikoak dira, 1.556 pertsona, ideia bat egin dezazuen, badira. Tasa, 200 pertsonako aforo baldin badauka, aretonek 200 pertsonako aforo baldin badauka, pentsatu 7 bider areto hau, bai? Hau da, 1.556 pertsonaren zati handi bat, 3 hiriburuetako batean zegoen. Kasu honetan, nagusiki Bilbon eta Donostian. Bi herenak, Bilbon eta Donostian zeuden. Eta laburra aritu nahi dut, eta horregatik etxegabei buruz hitz egingo dut, bai? Horrela aipatuko ditut pertsona horiek. Horien parte oso txiki bat, eta gero hitz egingo dut horri heltzeko modu posiblei buruz, emakumeak ziren. Oso parte txiki bat, 1.556 horietatik, 4,4 bakarrik, 69. Eta erdia baino gutxiago, nahiko ikusgarritasun handiko lekuetan zauden, bai? Ikusteko moduan zauden. Eta hemen irakutsi nahi dizuet zer eremutan egiten genituen zenbaketak orain arte. Badira, esan bezala, ikus daitezken eremu horietan, bai? Kale izendegietan aurkitu ditzakegun leku horietan. Batzuetan erdigunetan, batzuetan aldirietan edo barreiatuago dauden auzoetan, baina zu gauean etxetik irtetzen bazara, ikusteko moduan. Eta hor sartzen dira, kutxazainak, plazak, ekipamendu publikoen inguruak, estadioak, elizak, edo bestelako azpiegiturak, zubiak, tunelak. Parte hori, nolabait, ikusten zen, ez da? Ikustitezken eremuetan zeuden biztanle horiek. Gutxi gora bera, oztoporen bat egoten delako, eta nolabait ezkutatu daitezkela, baina ikusteko moduan zeuden. Eta bestetik zeuden askoz ere ezkutuagokak zeuden ziren eremuak. Eta iruditzen zait aurten sartu dugunez zenbaketa kualifikatu hori, askoz ere hobeto detektatu ahal izan ditugula pertsona horiek. Aurretik ere egongo ziren, baina efizientzia handiagoa izan dugu aurten, eta hala zenbatu ahal izan ditugu. Eta hemen sartzen dira funtsean, bizileku ez diren leku horiek, nabe industrialak,
eta abandonatuta dauden beste eraikin batzuk, edo ibilgailuak, eta badaude ere, eremu naturalak, basoak, landa eremuak, eta hor normalean, edo txaboletan, edo kanpindendetan bizitzen dira. Zer ikusi dugu, urte hauetan guztietan zehar? Gora egin duela, azken eremu horien pisu espezifikoak. Hiru grafiko hauetan ikus dezakezue labur-labur, bai, zuzen edo kolore lodiz dagoen horretan zer bilakaera izan duten gaueko zenbaketa horiek. Eta horietarako batez ere behaketan oinarritu gara, bai, urtez urte datua bildu ditugu eta jaso dugu zenbat pertsona ikusi ditugun kalean. Eta puntutxoz egindako lerro horretan aldiz ikus dezakegu gure aintzatespenen arabera zenbat jende uste genuen bertan egon zitekela, baina ikusi ez genuena. Horretarako bi sistema erabiltzen genituen, estimazio horiek egiteko, bai? Halako arrastoak jarraitzen genituen, zenbaketetan ikusten genuenean, zakuak zaudela, lozakuak edo estalkiak, baina inorrez genuela ikusi, hori apuntatu egiten genuen. Eta bestetik ere, askotan gertatzen zen, eguneko zentroetan, galdetu egiten zietela, ez da? Hurrengo gunean, ea non egin zuten lo bezperan, ea voluntarioren bat ikusi ote zuten, ea elkarrizketaren bat egin zieten. Bi sistema horiek mugatuak ziren nolabait, baina urtero estimazio bat ematen ziguten. Eta horietan, jasotzen genuen zenbat ez genituen ikusi. Beraz, grafiko hauetan, batez ere Bilboren kasuan eta Donostiaren kasuan, eta ez da inbeste Gasteizen kasuan bere berezitasuna dituelako, ikus dezakeguna da, aztarna horiek urtero jasotzen genituenek, baiezatzen zutela, zeudela ikusten ez genituen pertsona batzuk. Hor zeudela, kaleko egoera batean zeudela, baina gure metodologiarekin ez ginela iristen haien gana. Eta honek erakusten du, badagoela joera bat, badatorrena guk 24an zenbaketetan ikusi ahal izan dugunarekin. Grafiko oso soila da, oso sinplea da, eta laburbiltzen du guk ikusi dugun joera. Hemen, bada urte bat, halako inflexio puntu bat izan dena, 2018 urtea zari naiz. Ikusten denez, badago, 250 pertsona, kaleko egoeran, hau interpretatu egin behar da, ez dituztelako izan udalerri berdinak, urte guztietan, beraz interpretatzen jakin behar dugu, baina joerak erakusten dituzte grafiko hauek. 2018an, esan bezala inflexio puntu bat gertatu zen. Eta hori lotuta dago migrazio erruten aldaketarekin. 2018an Mendebaldeko Mediterraneoko ruta horrek hazkunde handia izan zuen, jende askoz gehiagok erabili zuen, eta horregatik gertatu zen gorakada hori 2018an. Eta 2020an pandemiak eragindako krisia gertatu zen, beherakada bat gertatu zen migrazio fluxuetan, baina 2022tik aurrera eta 2024tik aurrera batez ere, eta hau garrantzitsua da, ez da faktore bakarra, baina garrantzitsua da ulertzeko zergatik egon dena inbesterainoko gorakada. Berriro ere, sarbide gisa erabiltzen duten erruta hori Zeuta, Melilla eta Kanarietatik erabiltzen dena, asko handitu dela. Pertsona askoz gehiago iritsi dira. Hurrengo zenbaketetan zehar, eta iaia modu paradoxiko batean, ikusi dugu beste azterlan batzuetan ikusi ezen zerbait. Eta bada emakumeen presentziarekin lotutakoa. Gaueko zenbaketetan ez da egon ia aldaketarik, eta termino relatiboetan ari naiz hitz egiten, kontuan izan egoera kopuru horrek gora egin duela,
Beraz, gizon gehiago eta emakume gehiago daude, baina ikusten badugu urtez urte zenbat emakume identifikatu ditugun, ikusten dugu 100-tik gora egon direla, baina hazkundea ez dela izan hain handia. Eta zer gertatzen da? Non daude emakumeak? Bueno, hemen iruditzen zait metodologiaren alborapen bat dagoela onartu behar dugula. Emakumeak ez daude, emakumeak eta ez diot ez daudenik, baino emakume gutxi daudela diot, eta azterlan honekin ez dugu ikusten gora egiten ari denik emakume kopurua. Emakumeak ez dire egoten, ez kalean ez ostatua eskaintzen duten zentroetan, baina hori bada metodologiaren alborapen baten ondorioa, ez du esan nahi bizitegi bazterketak ez dienik eragiten emakumei. Eta taula bat erakutsi nahi dizuet. Taula hau bada emakumenderentzat egin genuen azterlan baten prestatu genuena, 2014ko datuak genituen, eta etosen bizitegi bazterketa egoera guztiak aztertu genituen, eta egin genuen izan zen estimazio bat. Emakumeak zenbat ziren jakiteko guztizkoak eta emakumeen kopuruak zenbatzen genituen. Eta hor, ez genuen egin aldaketa kontzeptual bat, egin genuen izan zen, aldatu definizioa, hau da, harretan non jartzen genuen. Eta hemen ikus dezakezue, etxe gabe oso gutxi daudela, hau da, kalean, edo gaueko harrera zentroetan oso gutxi, etxe bizitzarik gabe gehiago daude, baina funtsean eta egia da, inklusiorako ostatuaren parte batean badaudela emakumeak, badaudela baliabideak, baina badaude indarkeria matxistari erantzuteko baliabideetan ere. Etxe bizitza segura aipatzen dugunean, ari gara etxegabetzea arriskua duten pertsona horientzat eskaintzen diren baliabide horiei buruz ere. Eta ziurgabetasuna handiagoa izan daiteke batzuetan, etxeetan indarkeria matxista dela. Eta hor ikusten dugu emakumeen presentzia handiagoa dela. Pero la presencia de mujeres es mucho mayor. Etxe bizitza ez egokien kasuan nahiko orekatuta dago, baina emakume askoz gehiago daude. Eta bizitegi bazterketan eta etosen egoera gehienetan ikusten dugu oreka oroar handiagoa dela. Honekin zer esan nahi dut? Gaueko zenbaketetan ikusi dugunaren arabera, mugatzen dugunean emakumeen presentzia leku jakin batzuetara, kalera, gaueko harrera zentroetara, emakumeak gutxiengo bat direla, baina begirada zabaltzen badugu, ikus dezakegu, eta hau ez da azerlan honetan aurkitu genuen zerbait, ikus dezakegu, bizitegi bazterketa egoerek gizonei bezain beste eragiten diela emakumei, eta oso lotuta daudela indarkeria matxistarekin, eta besterako prekaritate ekonomikoko egoerekin. Adinaren araberako ezaugarri dagokienez, 2014ko datuetatik aurrera, ikusi dugu biztanleria gazteak, eta hor sartzen dira 30 urtetik beherakoak, gora egin duela, horien pisu erlatiboak gora egin du, 26 ziren 2014an, gaur egun 52 dira. Dena denez dira talde handiena, 50%, 2024ko datuen arabera, zirelako 30 eta 54 urte bitarteko pertsonak. Jatorriari dagokionez, informazioa ere argia da, 2014tik aurrera, jatorria atzerritarreko pertsonen pisu erlatiboak gora egin du nabarmen. Hemen ikus dezakegu nola banatzen diren profilak. Eta zer bilakaera izan duten denboran zehar. 40% bat dira 30 urtetik beherako gizonak, jatorria atzerritarrekoak 41%arekin, 30 urtetik gorako gizonak, eta atzerritarrak direnak, emakumeen kasuan nahiko orekatuta dago. Nahiko egonkor mantendu dira datuak eta pisu erlatiboak,
Eta ez direna ikusten dira 30 urtetik beherako gizonak jatorri atzerritarrekoak. Bai, horiek ez dira ia ikusten. Eta jarraian, arreta jarriko dut, guk kaleko zenbaketetan, aurkitu ditugun pertsona horietan guztietan, gaueko harrera zentroetan, aurkitu genituen guztiei ere, proposatu genien elkarrizketa bat egitea. Guztira 2111 ziren eta 864 erantzun zuten. Ez da erantzun tasa oso handia. Ikusita sexuaren, adinaren eta jatorrean araberako informazioa, egia da nahiko orekatuta dagoela, baina badu alborapena ere, zentroetan gehiago erantzun zutelako. Kalean baino gehiago. Beraz, hor alborapena egon daiteke emandako erantzunetan. Eta zeren maitza lortu genituen. Zati hau laburra da, baina gauza interesgarria badaude. Badira, intuitzen ditugun gauza batzuk. Batetik, egoera administratiboan irregulartasun handia daude, eta horrek eragina du, zerbitzua, prestazioak, eskubidea baliatu ahal izateko orduan. Atzerrian jaio diren horien artean, 83 ez du bizileku baimena, eta 100 handiago batek ez du lanerako baimena. Baina, gehienak erroldatuta daude. Atzerriko jatorria duten horien artean 169koa da, eta bertakoen artean 187koa. Eta erroldatuta daude EAEko udalerriren batean. Zer gehiago ikusi dugu aurten? Batez ere duela gutxi gertatutako fluxuetatik datozela. Atzerritik etorritako pertsonen 156 esan zuen urtebete baino gutxiago zeramala Euskadin. Kanpokoak ez zirenen kasuan, 105 diren. Eta ikusi dugu berariazko pisua eta duela gutxi iritsitakoen kopuruak nabarmen egin dutela gora azken urteetan. Bai mantendu dela, beti berdin, geratzeko nahia, 180 gorakoa izaten da. Eta galdetzen diegunean, ea hemen geratzeko asmoa duten, edo ea joatea pentsatzen ari diren, gehienek esaten dute geratu egin nahi dutela. Galdetu genien ere, ea zeintzuk izan ziren beraiek egoera horretara iristeko kausak. Eta hemen batez ere, egiturazko kausak aipatzen dira. Arazo ekonomikoak, lanekoak, eta egoera administratiboaren ondoriozkoak, hau da, egoera irregularraren ondoriozkoak. Galdera hau berria da. Eta galdetzen genien diskriminazioari buruz, eta esaten zuten, 156 sentitu izan zuela diskriminazioa etxerik ez izateagatik. Biktimizazio guztietan, lapurretak, mehatxuak, isekak, jasan dituzten horien artean, ikusten dugu 100koak altu mantentzen direla eta egonkor mantentzen direla. Eta eraso sexualei dagokienez, genero arrakala izugarria handia da, eta honek azaltzen du, zergatik dagoen hain emakume gutxi kalean. Harreman sozialei dagokienez, hemen, normalen galdetzen genuen, ia beti galdetzen genuen, ea ote zuten harremanik. Aurrez aurre edo telefonaren bitartez, senideekin, eta oso 100 handi batek baietz esaten zigun. Aurten galdetu diegu, ea ote zuten beste harremanik senideekin. Eta 100koak nabarmen egin zuen bera, presentzialtasunari buruz galdetu genienean, 114an soilik esan zutelako baietz. Eta badira, egun ia osoa bakarrik ematen duten pertsona ugari, eta etxegaben 140 inguru
badago bakardade larriko egoeran. Hala, sailkatu genuen, edo bakarrik egoten direlako, ia beti, edo ez dutelako harremanik senideekin. Eta hemen noski begirada hori gainditu behar dugu, ez? Baduzulako ere, familia gisa agian ez soilik zure odol aideak diren horiek, baizik eta baita ere beste pertsona batzuk, ez? Gertuko dituzun beste pertsona batzuk izan ditzakezulako. Erantzun zuten erdiak, esan ziguten ikasten ari zirela, edo prestakuntza egiten ari zirela, gazten artean 65% esan zuten, zerbait ikasten ari zirela. Kontuan izan, ari garela hitz egiten kalean dauden pertsonei buruz, edo abandonatutako erekinetan, edo laneko jarduerari dagokionez, 20% inguruan egoten zen, baina noski laneko jarduerei buruz ari garenean, ez gara ari lan arrontei buruz, kasu gehienetan, hitz egiten ari gara, ekonomia informalaren baitan egiten diren lan horiei buruz askok txatarra aipatzen dute, baina ez soilik hori. Eta diru sarrerei eta prestazioei dagokienez, pixka bat, ideia bat egin dezazuen, hemen dituzu erantzunak. 15% gutxi gora bera, esaten zuen azken hilabetean zerbait jaso zuela lan jarduera horrengatik. 20%ek zioten lan jarduera hori gora bera jaso zutela prestazioren bat. Izan daiteke, gizarte segurantzakoa, edo bestelako prestazio sozialain bat. 12% zioen ez zuela jaso, ezer, ez prestazioengatik, ez lanengatik, baina zerbait jaso zutela erakunde pribaturen baten aldetik. Eta 45% dio ez duela inolako diru sarrerarik. Puedan obtener, pues, kalean eskatzeaz gain, ez zutela bestelako diru sarrerarik. Un 9% de todas estas personas. Eta 9%ak pertsona hauen guztiak DBR-en hartzaileak. Proportzio hori ez da gehiegi aldatu denbora zehar, baina kontutan hartu behar dugu, handitu egin dela pertsona kopurua, eta horregatik seguruenez pertsona gehiago egongo direla DB jasotzen dutenak, baina mantendu eginda egonkor. Eta amaitu egingo dut aurkezpen honekin, oso interesgarria iruditzen baitzaizkit hemendik atera ziren ondorioak. Zein dira erabiltzen diren zerbitzu gehienak? 4%ak bakarrik esaten du ez duela inolako zerbitzurik erabili. Guk ematen diegun zerbitzu zerrenda batetik. Bai, ederki. Erabilienetakoak ostatua da. Eta ondoren osasun zerbitzuak edo zein mototakoak 71%. Eta udal zerbitzu sozialak. Oiek asko hazi dira azken urte honetan. Batez ere oinarrizko gizarte zerbitzuak. Lehen sailburuak esan duenak lanbide 129, jantoki sozialak 126 eta bar. Eta bai, atentzioa deitzen du asko, udal zerbitzu sozialak 2012an 128an erabiltzen ziren, 2024an 158ra handitu da. Hemen ulertzen dugu aldaketaren bat gertatu dela. Ez dakit aldaketa honek zerikusirik ote duen larrialdi sozialeko udal zerbitzuekin, baina uste dut eskari handia egon dela zentru mota hauetan, zerbitzu hauek lortzeko. Eta segidaren hasieran ikusi ez genuena. Amaitzeko ere galdetu genien ze baliabide, ze laguntza behar duten etxegabetasun horretatik ateratzeko. Lehen aukera gisa, 44%ak esaten du ostatu erantzun bat, zentroren bat, logelaren bat, etxe bizitzaren bat, gero ondoren egoera administratiboa eta enplegua. Hori zen lehen aukera, baina 3 aukera ematen genizkien.
lehen, bigarren edo hirugarren tokian etxe bizitza aipatzen zuten 4%, eta lana 76%. Aurkezpenen bat gehiago badut, baina txostena ere badugu, datu guztiekin, datu ugari daude, zintzilik daude, eta animatzen zaituztet konsultatzera. Eta honekin amaitzen dut, eskerrik asko zuen arretagatik.